Eguerdion berriak Tokioko Olimpiar Jokoetara bidali duen ordezkaritzaren partetik. Zuekin, Jakes Goikoetxea eta Ainara Arratibel kazetariak. Ainara, zer moduzko gorputzaldia dakazu Tokion lehenengo eguna indagero? Ba, egia san oraindik ere bidaietik nekatuta, bidai luzea izan zelako, baina are luzeago izan da, eta zuk Jakes ondo dakizu hori, hilabete hauetan egin behar izan dugun lana honea iristeko. Japoniako gobernuak eskatuta, hainbat prozedura bete behar izan ditugu Olimpiar Jokotara etorri ahal izateko, eta informazioa bidali dute, baldintzak eta jarri dituzte, baina gero egia esan laguntza eskaini oso gutxi. Posta elektronikoz izan dugu haiekin harremana eta gelditu dira mezu asko erantzun gabe, eta Tokiora etorri aurretik zalantza genitun baita ea Tokiora sartzen utziko ziguten ere, berez prozedurak beteta genera matzan, baino egon dira kasuak sartzen utzi ez dioten jendearena. Eta aeroportukoa ere pixka etzan oso xamurra izan, ez? Egia esan, ez, bi ordu pasa genituen Bilbotik Frankfurtera joaten hegazkinean, eta lau hain zuzen ere aeroportuan ondoren, maiz kontu burokratiko guztiak argitu, eskatzen zizkiguten paper eta dokumentazio guztia entregatuz, akreditazioa, pasaportea, gure bakunazio agiria, PCR proba negatiboa eta beste 11 agiri, maiz etengabe agiri berdinak erakutsiz, ez dakit zenbat mai pasako ote genitun, 6-7 edo gehiago bai behintzat, testa ere egin behar izan genuen eta esan bezala halako batean 4 ordu pasa ziren maleta hartu eta azkenean autobusa hartu izan genuna hotelera bidean. Lehenago utzi gintuzten beste olimpiar gune batean eta handik taksian ekarri gintuzten. Eta orain Tokioko kaleetan gaude, baina hau ez da gure egun hauetako errealitatea, ez da, Jakes? Ez, ze justu gaude hotelaren sarreran eta hotelan sarreran gaude, ze hiru eguneko itxialdia egiten ari gea, antolakuntzak behartuta, eta uzten digute bakarrik ordu laurden baterako ateratzea. Eta hoteleko sarreran pertsona bat dago gure sarrera irtera kontrolatzen dituna eta ordulari batekin apuntatzen duna noiz ateratzean eta noiz sartzean. Ordu laurden bat daukagu ateratzeko eta beraz hobe dugu bideo hau lehenengoan ondo ateratzea ez daukagu errepikatzeko aukerarik. Hori da, eta bueno, hemen euskal kirolarien eta jokoen inguruan gertatzen denaren berri ematea eta hemendik izango duzuela ere lehenago gure berri.